Kaixo, ni Aitor naiz, eta gaur Al-Andalus eta Kristau Erresumak azalduko dizkizut. Badakit orokorrean eman dugula Erdi Aroa, feudalismoa eta hiriren garapena eta Erdi Aroa Europa mailan, Europa eta beste zonalde batzuen mailan, baina orain zentratuko gara Iberiar penintsulan gertatu zenaz. Izan ere oso elementu interesgarriak daude zonalde honetan, Islama sartu zelako eta Kristau Erresuma eta musulmanen arteko erlazioak bereziki interesgarriak dira. Aurkibidea daukazu hemen, eta alde batetik Al-Andalus musulmanen mundua azalduko dizut, eta gero nola garatu ziren Kristau Erresumak eta nola bukaeran hauek izan ziren musulmanak garaitu eta kanporatu zituzten. Gogoratu, Islama 7. mendean sortzen dela Arabiar penintsulan, Mahoma agertzen da, Alaren profeta izango dena, eta berari bere jarraitzaileek mundua konkistatzeko nahi betez, eta Alaren fedearen ziurtasun osoz, aregintzen dira mundua zehar edatzen fede hori ez. Eta egia esan, kriston garaipenak lortzen dituzte, bai Bizantziaren imperioaren kontra, eta baita ere Persiaren kontra, imperio oso potente garaitzen dituzte, eta gero beste alde batetik, Iberiar penintsulan sortzen dira, eta bisigodoak ere garaitzen dituzte. Bai Asiatik eta bai Afrikatik, edapen izugarria daukan imperio bat egiten dute, Iberiar penintsulatik India da dana. Eta gainera, Mediterranea ere aian izango da, neurri handi batean, eta kulturalki ere oso potenteak izango da. Hemen bi bideo dituzue, eta bideo horietan azaltzen da alde batetik Al-Andalus, eta gero mapen bidez nola hasiera batean Iberiar penintsulan tribus ezberdinak egon ziren. En este vídeo vamos a ver la evolución. Gero erromatarrak agertu ziren. Kontua da, Iberiar penintsulan erromatarrak bertako tribua garaitu ondoren, bisigodak esartzen direla. Eta bisigoden ondoren, musulmanak Afrika iparraldetik sartzen dira. Eta iparraldean geratzen dira nukleo batzuk, garaituak ez direnak, adibidez, baskoiena, euskaldunena, edo Kantabria, Asturias inguruan baita ere beste batzuk, ez? Kristauak direnak eta Katalunia iparraldeko Pirineoetan, eta ez? Hor sortuko dira, erreinu ezberdinak. Hemen ikusten duzuen nolakoa zen Iberiar penintsula Erromaten imperia erori ondoren, edo, erori baino lehen, justo 5. mendean, sartzen dira zuegoak, bisigodoak eta bandaloak Afrika iparraldean dira. Eta, hor ikusten dituzu Kantabria inguruan, bazeuden Kantabroak eta Baskoiak, ez? Euskaldun. Zuegoak bisigode garaitzen dituzte, eta azkenan bisigoden erresuma sortzen da, ez? Erresuma horretan, Baskoia daude iparraldean, baina gainontzeko guztia bisigodo errege kontrolatzen dute, eta Toledo da haien kapitala. Zein da arazoa? Momentu egin batean, gerra zibil bat dagoela bisigoden artean. Gerra zibil batek nahi du esan, nolabait, herri edo erreinu bereko bi fakzio daudela borrokan. Dira, bisigoden kontra. Hor berde ilunez ikusten duzu, Rodrigoren aldekoan hortzu ziren, eta besteak, Agiraren aldekoak, ez? Eta, kontua dauen artean, borrokan zauden bitartean, musulmanak sartzen direla hegoaldetik, Afrika iparraldetik, eta era oso azkarrean konkistatzen dute Iberiar penintsula ia osoa. Fijatzen bazarete, 711 sartzen dira, eta 714 oso aurreratuta daude, eta, 718an, Pirineoak ere gurutzatzen dituzte, ez?
Beranduago Carlos Martelek eratuko ditu, Poitiersen, baina, bueno, momentura arte dena dira garaipenak, ez? Orduan biziko da, pikutara doaz, eta, bueno, azkenean, musulmanek sortzen dute imperio erraldoi bat, hor ikusten duzuen berde kolorez dagoena, ez? Orduan, nolakoa izan zen musulmanen konkista bat? Izan zen oso azkarra, ziztu bizian sortu ziren, eta oso urte gutxitan, 15 urtetan edo, gutxi gora bera, Iberia penintsula osoa kontrolatzen zuen. Egia esan ez ziren asko, baina, bueno, Bisigoden erreinua momentu horretan desastre bat zen, eta oso erraz garaitu zituzten bisigodoak, eta gero, bueno, errenditu ziren bisigodo asko, eta batzuetan tratuen bidez ere errenditzen ziren, ez? Orduan, arabiarrek zuzendu arren gehienak berberrak ziren, Afrika iparraldeko tribuak ziren, ja musulman bihurtu zirenak, baina arabiarrak berez, agintariak ziren, baina ziren gehiagik. Gerra zibil horretan, bisigoda borrokatxo denez, hori aprobetxatu zuten, eta Rodrigo Guadaleteko bataian, garaitu ondoren, egia esan oso errez sartu ziren penintsulan. Fijatzen bazarete, iparraldeko mendietan geratu ziren, Asturiar edo Baskoi edo, Katalanen arbasoak, ez? Eta orduan, zona menditxo horietan, mantentzen dira, musulmanentzat, musulmanek hasia batean ez diote ematen garrantzi gehiegi. Zonalde hauetan, putxoa gotortuta, mendietan gotortuta dauden kristauei, eta, berez, haietako batzuk bisigodoak dira hasierako momentu horretan, baina, denborarekin, joango dira sortzen erreinu berri batzuk, eta bisigodoak geratuko dira atzean, beste hizkuntza batzuk geratuko dira, beste kultura batzuk, eta beste erreinu batzuk. Orduan, azkenean, Asturiarrak, Nafarrak, Aragoitarrak eta Kataluniarrak edo sortuko dituzte, entidade politiko ezberdinak. Batzuk dira erreinuak, eta beste batzuk izango dira konderriak, ez? Eta, hor ikusi dezakezuen nola, apurka-apurka, kristauak joango dira Al-Andaluseko musulmanei, lurrak kentzen. Gatzen bazarete, hor daude, Leoneko erreinua, gero Gaztelarekin batuko dena, Gaztela hasiera batean konderri txiki bat da, baina gero azkenan Leon bera baino indartsuago bihurtuko da, ez? Orduan daude Leon, Gaztela, Nafarroako erresuma, eta daude Baskoiak, hasiera batean euskaldunak, Aragoiko erreinua, eta gero Kataluniar konderriak. Karlomagno edo Frankoen marka hispaniko edo muga kontrolatzeko zonan gero garatuko diren konderri batzuk. Orduan, beranduago sortuko da Portugalen erresuma. Hasierako momentu horretan, Portugalen eta Galizian hizkuntza bera zegoen, ez garaiko portugesa, baina apurka desberdinduko dira. Eta hor 1200 urtean oso argi ikusten dira, alde batetik Portugal, Leoneko erreinua, Gaztelako erreinua, Nafarroa, Aragoi eta Katalunia. Baina, momentu jakin batean, Aragoi eta Katalunia batu egingo dira. Interesgarria da, fijatzen bazarete, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa momentu ezberdinetan sartzen dira Gaztelaren barruan. Gerra batzu daude eta baita ere akordioak, eta nahiz eta euren autonomia mantendu eta euren lege propioak izan, sartzen dira Gaztelaren barruan. Eta hain zuzen ere, argi ikusten da 1304an, Gaztela bera dela, azkenean berantzako konkista prozesu horretan indar gehien izango duen erreinu. Baina 1304ako argi eta garbi ikusten da, Portugal eratu da guztiz, gero dago Gaztela, Nafarroa geratu da ezin berantz joan, Aragoieko erresumak eta Gaztelakoek berantzko bidea itxi diotelako, eta orduan musulmanak geratzen dira Granadako erreinua, eta hori da azken erreinua geratzen dena, gero beranduago Aragoi,
Katalunia eta Valentzia, garaiko koroak, edapen prozesu bat izango du Mediterranean baita ere. Eta azkenean, 15. bukaeran, gaztelako koroak, erregina katolikoak, konkistatuko dute Granadako erresuma. Eta gainera, gaztelako erregina eta Aragoiko erregea eskontzen direnez, batzen dira Gaztela eta Aragoi. Ez dira batzen benetan, mantentzen dira erresuma independiente bezala, baina aldi berean erregina batzuk egongo dira bien gainean agintzen dutenak. Eta gero Nafarroa geratzen da hor apurua Frantziarekin aliatuta, baina 1512an Gaztelako erresumak konkistatzen du eta sartzen da derrigorrez Gaztelaren barruan, kenduta iparralden geratzen den Nafarroa. Horrekin independiente jarretuko du. Total. Zergaitik irabazten dute azkenean kristauak. Apurka indartzen doazelako, eta pugna horretan, gero eta indar gehiago daukatelako eta musulmanak gero eta ahulago daudelako. Baina batez ere, momentua historiko bat edo gertaera bat aipatu behar bada, hau izango da 1212an gertatu zen Navas de Tolosako bataia. Izan ere, berriro musulmanak indartzen zuen momentu batean, kristau erresuma batzen dira, eta almohadeak musulmanen, musulman batzuk, Afrika iparraldetik etorri direnak, berriro musulmanak indartzean, garaitzen dituzte. Eta orduan, hegoaldeko ateak irekitzen dira, eta hurrengo mendeetan, penintsula osoa konkistatzen dute, musulmanak, ez? Eta, Nafarroko eskutuan kateak jartzen dira, Nafartarrek esklabo batzuen kateak apurtu zituztelako eta bat. Hemen ikusten duzuen, nola erregina katolikoak Gaztela eta Fernando, Aragoiko errege, eta Isabel Gaztelako erregina eskontzen dira, eta gainera konkistatzen dute bai Granada eta baita ere Nafarroa. Eta orduan, azkenean, geratzen da Portugal alde batetik, independiente bezala, eta gainontzeko erreinuak batzen dira erregeina hauekin eta beraien ondorengoekin. Gero beranduago Portugal bera ere sartuko da erresumaren barruan. Beranduago independizatu zen. Ikusten ditugu erregeina katolikoak, nada. Eta, bideo honetan ikusten da prozesua apurka. Nola iparraldetik hegoaldean zoazen erresuma kristaua musulmanak gaitzen. Batez ere Gaztela izango da lur gehien eta botere gehien lortuko duena. Eta, nolabait, hau da, gero ora Espainia bihurtuko den herrialde horren bihotza, ez? Gaztelera da hizkuntza, inposatu zen hizkuntza, eta hizkuntza ikusi ditzakezu, eta, zira batean Gaztelera esan oso potente, baina, claro, apurka lurraldeak irabazten doan heinean, azkenan bihurtzen da hizkuntza nagusia, ez? Eta, adibidez, gaur egun, Gazteleraren inguruan mugan egon diren hizkuntzak, adibidez, Leone hitz egiten den zen hizkuntza, Aragoiera, euskera bera, joan dira lekua galtzen Gazteleraren aurrean. Katalanak apurtxo bat hobeto aguantatu du, beste urrunago dagoelako, ez. Eta ez da kasualidadea, adibidez, Gipuzkoan edo Kataluniaren ipar ekialdean adibidez Gironan gehiago hitz egitea hizkuntza horiek. Edo Galiziera adibidez bai mantendu da, Galiziera ere dago urrunago, ez, Gaztelatik. Prozesu honetan guztian aipatzeko da baita ere, benetan, birkonkista bezala ezagutzen den prozesu hau ez dela birkonkista bat. Izan ere bizigodak ez zuten birkonkistatu galdu zuten lurra. Hau da, prozesu historikoa, zeinetan bizigodak galtzen dute musulmanen kontra, galtzen dituzte lurrak, eta beranduago badoa sortzen hor beste erreinu batzuk, ezberdina direnak, eta denborarekin joango direnak apurka lurrak konkistatzen eta handitzen. Baina musulmanak eta kristauak ez zeuden beti haien artean borroka. Batzuetan akordeak zituzten. Are gehiago, kristauak haien artean borrokatzen ziren, eta musulmanak baita ere haien artean.
Eta batzuetan kristauak musulman batzuekin, beste kristau batzuen kontra, edo beste musulman batzuen kontra joaten ziren. Orduan, ezin duzu pentsatu, hau dela, kristauak musulmanen kontra. Ze ez da horrela. Askoz konplexuagoa da prozesua. Bestalde, naiz eta musulmana garaitu, ondoren, geratu ziren musulman asko bizitzen erresuma kristau horretan, baina, beranduago kanporatu zituzten, juduak bezala, eta hijita baita ere. Hemen dituzue pare bat bideo, eta, beste bibliografia, eta maila hau Alhambra da, Granadan geratu da, eta, apur bat, musulmanen Nazari erresumako oparotasunaren ikur bezala ikus dezakegu. Pena bada, ze eraikuntzaren zati batzuk bota zituzten, baina, geratzen da oraindik arabiar musulman ondareaz. Eta, aipatzeko da baita ere, musulmanak garai honetan kristau baino aurreratuago egon zirela hainbat esparrutan. Eta, azkenean kanporatuak izan ziren, baina, haiek utzi zuten ondare kultura guztia oso importantea da, bai gure kulturan, bai gure hitzetan, eta baita arte eta batez ere arkitekturan, ez? Eta, besterik gabe hau izan da bidea, eta espero dut apurtxo bat argitzen, gai apur bat argitzen lagundu izan. Besterik gabe, ondo izan, agur.